Eta ni sinisten dut, eta benetan esaten dut, Euskal Herriak izugarrizko aukera daukala, hain zuzen ere pasaduen guztiagatik, oso herri berezia izateko, eta oso lurralde ederra izateko, ze pasaditugun min, zauri eta gatazka guztiek eraman gaituzte, beste herri batzutan galbidean dauden hainbat balore garatzera eta hainbat baloreri heltzera indar guztiz, ezta? Minak azkenean ekartzen du elkartasuna. Bestearen minak azkenean ekarriko du, ze oraindik hasten ari gera, empatia. Giza eskubideekiko oso sensibilitate berezia garatzen ari gera. Eskubide kolektiboekiko ere bai. Eta nik uste dut hori izango dela, zimendurik sendoena eta ederrena, etorkizunean Euskal Herria izan dadin lurralde eder bat balorez betea. Eta hortan sinisten dut, eta kantu bat idatzi nuen Altsasuko gazteentzat, eta hor esaten dut txarrenari honen atera diozu, ez da Altsasu. Gu ere gai izan gaitezke txarrenetik honen ateratzeko eta etorkizun bat eraikitzeko, gure herri zail, konplikatu, zauritu, mindu, baina eder honetan.